funtsezko faktore bat, eta da etorkizun hori nola, nork erabakiko duen, nolakoa izango dan bilakaera etorkizunera eramango gaituen bilakaera ekonomiko horren atzean dauden erabakiak. Eta erabaki horiek izango direlari markatuko dutenak, erabaki horiek nork hartzen dituen eta nork ez dituen hartzen da faktore nagusia. Gure ustez gainera, erabakitzeko eskubidea Euskal Herrian erabat lotuta badago ere, guk hemen daukagune egoerara eta daukagune mugetara, gehiago iduritzen zait, edo ez zait bakarrekan iduritzen erabakitzeko eskubidea marko erabakitzaile bateri lotuta, baizik eta benetan Euskal Herriak berreskuratzen duen eskubide erreal hori. Hau da, guk eduki dezakegu marko bat, nun Euskal Herritarrei galdetu ahal zaizkie hainbat gauza, edo Euskal Herritarrek eduki dezakete bitartekoak erabakiak hartzeko, eta jarraitzen badegu multinazionalei, interes finantziero nagusiei jarraitzen badegu nazioarteko egiturei erabakitzeko ahalmen benetakoa emanez, gure etorkizun sozioekonomikoa egitura horietan eta egitura horien atzean dauden interesen araberakoak izango da, ez? Beraz, nire ustez da erabakitzeko eskubidea faktore nagusia, baina ulertuta botere ikuspegi batetik. Guk boterea badaukagu erabakitzeko, burujabeak bagara, baina batez ere ekonomikoki eta horretarako lehenik eta ben politikoki izan behar gara, horrek markatuko du nolakoa den. Horren atzean, noski, boterea izan behar erabakitzeko aukera eta ahalmena eduki behar badugu, beste faktorea izango da ezinbestean ekonomia eredua edo eredu ekonomikoa modu batekoa edo bestelakoa izatea finkatzen duen klase gatazka.